ta hiru. Lapurtzen ta txarrak ematen, milaka lapurketa egin dugu arte. Lapur baten atzetik korrika joaten, lapur bati lapurtu diogu gaur konten. Bi eta hiru. Kontuz izan arreta, hemen zaudetela, irungo karteristak hementxe gaudela. Guk irakasleari lapurtu horrela, eta bileterenak faltsuak zirela. Lapur gaiztoak gara, guk nahi dugulako, txutxen batera sartu garelako. Poliziak etorri atxilotzeko, ezin dugu ibili jatugulako. Aiba begira ezazu, aukera dauzkagu, zerrenda lapurtzeko hau egingo dugu. Zarauako sartuta egin dezakegu, etxe handi honetan lapurtuko dugu. Aberatzen etxera joaten gara gu, merkeen diren gauzak lapurtzen ditugu. Aberatzen esnea eramaten dugu, komuneko papera erabiltzen ditugu. Palizera joan gara, muturra gordetan, eta itzuli gara molako arretan. Ezelarreak kendu, ta multaz betetan, eskolako takilan utzi dugu eta.